Euskararen etxea berez da Azkue Fundazioaren egoitza, eta etxeak eraikinak ditu 4 solairu. Lehenengo solairuan aurkitzen dugu Euskararen interpretazio zentroa, bigarrenean Euskararen mediategia eta unibertsitate liburutegia, eta gero da 3. eta 4. solairutan Euskararekin zerikusia duten elkarteak daude, eta baita Azkue Fundazioaren bulego nagusia. Etxe honen helburua, bi helburu nagusi izango lituzke. Alde batetik lehenengo eta bigarren solairuak direnez publikoari zabali daudenak, lehenengo solairuan daukagun interpretazio zentroak eskaintzen ditu Euskarari buruzko oinarrizko eduki batzuk. Euskararen balio integratzailea, Euskararen historiari buruzko datuak, eta bar. Eta gero bigarren solairuan daukagun Euskararen mediategiak ere eskaintzen ditu Euskaraz ekoiztutako softwareak, horiek kontsultagarri egongo lirateke, eta gero 3. eta 4. solairutan dagozan elkarteak, horiek hor dagozenez, euren elkarlana eta bultzatzeko guneak izango lirateke 3. eta 4. solairu horiek. Museo antzeko baten erara daukagu montatuta, eta 2 tren daukaguz, bata euskera atzo eta gaur dauko izena, eta bertan ikusten dabe bai umeek, bai ona datosan bizitariek, bai gehien bat umeak dira, euskeraren jatorria eta euskerak izan dauan historia sortu zanetik gaur arte. Gero beste trena da euskera bat eta asko, eta bertan ikusten da zenbat euskalki dagozan, Bonapartek sortutako mapa, 19. mendean, eta gaur egun euskalkien mapa, Koldo Zuasorena. Bizitak batez ere etortzen dira Bizkaitik, gehienak bilbotarrak dira, baina Bizkaiko hainbat herrietatik ere, gehienak ikastolak eta institutuak izaten dira, baina eukin duguz ere internazionalak diran bizitak ere. Adibidez pasan astean eukin genduzan Liverpooleko bizitari batzuk, alemandarrak ere izan duguz eta ingelesak ere bai. Bizitariak harritzen dira batez ere euskararen historiari ez dakitelako, zeo zer badakite, hemen ikusten dabe eta gainera oso dinamikoki pantaiak eta erabiltzen duguzalako zelangoa dan euskararen historia hori, Gero gainera mediategian ordenagailuetan ibiltzen garenean, harrituta geratzen dira euskal etxeak direla eta mundu osoan zabalduta dagozala, eta batez guk txinakoa erabiltzen dugu hori urrunena dalako, eta bertako euskal etxean hainbat ekintza egiten da bezalako euskarari bultzada bat emoteko atzerrian. Teknologi berriak ere gure pantaietan ikusi eitekez, pantaia interaktiboak dira, umeek ikutu aldabe, eta bertan ikusten da historia, mapak eraldatu egiten direla, eta gero mediategian eurak aritzen dira ordenagailuekin, trivialera jolasten dabe, JClick programa ere daukagu bertan ikasitakoa praktikan jartzeko, eta eurak dira protagonista azken baten euskararen interpretazio zentroan. Teknologia eta euskara batzen dira, eta batez umeak datosanez, eurak oso ohituta dagoz teknologia barriak erabiltzera, baina gehien bat gaztelerazko teknologia barriak erabiltzen dabez. Gure sedea da, gure helburua da, ume horrek euskarazko teknologia ere badagoela jakin dezaten, ez bakarrik gaztelerazkoa edo ingelesekoa, euskeran ere badaukaguzala hainbat baliabide webguneetan. Umeak hori egotzen direnean, orokorrean lehenengo ikusten dabe interpretazio zentroa, koparten dagoela, eta gero hona etorterakoan egiten dugu dinamika batzuk ordenagailuekin, ikusteko zerbait ikasi daben eta pizkat gehiago ere ikasteko. Galdetzen dugu euskarari buruzko gauza desberdinak, adibidez trivial bat dekogu, euskararen inguruko galderak egiten dituena,
eta gero ere bai, mapa bat, eta bertan ikusten dugu munduan zer dauzen euskal etxeak, eta ikusten da pizkatxo bat euskal etxe baten zer egiten den. Orduan ikusten dabe, euskara ez dela bakarrik Euskal Herrian erabiltzen, eta ere bai, munduan edo euskaldunak dauzela, eta, gutxi gora bera hori da egiten duguna. Orokorrean, euskara munduan ere hitz egiten dela. Uste dabe bakarrik, hemengo gauza bat dela, eta orduan ere, ikusten da benean, adibidez, Txinan euskaletza gauzela, dolako gauzak, harrituta geratzen dira. Eta ikusten dugu, adibidez, korrika Txinan arrezia hundien egiten da bela. Eta orduan gauzarek ikusterakoan, harritzen dira, bai. Ikastolen elkartearentzat importantea da inguru guztietan indarra pilatzea, beste bai euskara eta bai kulturaren inguruan konprometu dauden elkarteekin hurbil egotea, indarra batzeko da eragina zabalago izateko gizarte osoaren aurrean. Internet bidezko loturak ona dira, beharrezkoak dira eta gehiago erabiltzen dira, baina guzti horren gainean dago persona, dago laguna, eta zentzu horretan sareak erekitzen dire personen gaineko konfiantzan. Bestea, fundamentala da, gurbadak gizarte zabalera zabaltzeko, baina ekimina, iniziatiba personen gainean dago beti. Elkarten gainean, baina elkartetan persona daude personen gainean. Horren ezin dugu ekidin personen gaineko harremana, konfiantza, bestea gure badugu indartu.